Jon goizean gaixorik eta sukarrarekin esnatu da. Duela 2 aste osasuntsu zegoela zirudien. Duela 2 aste ere, alarma egoeraren barruan fase berri batean sartu ginen. Eta ordutik, Jon Peru eta Nerearekin elkartu izan da. Txikitako lagunak dira, eta ezin izan diote utzi elkarri besarkatu eta ukitzeko gogoari. Joni, COVID-19 diagnostikatu diote. Zorionez, Jon gaztea da, ez du beste gaixotasunik, eta hemendik egun batzuetara berriro osasuntsu egongo da. Aldi berean, Peru amarekin egon da. Diabetesa du, eta baita bihotzeko gaitza. Peruk osasuntsu zegoela uste zuen, baina sintomarik ez izan arren ama kutsatu du. Orain, bere ama gaixo dago, eta ospitaleratu behar izan dute. Agian, Peruren amari koma egoera eragin beharko diote. Agian, Peruren amak ez du gaixotasuna gainditzarik izango. Zu gaztea zara, eta arriskurik ez duzu ikusten. Gainera maskarak traba egiten dizu, eta prebentzio neurriak gehiegizkoak direla iruditzen zaizu. Ez dezagun zortearen esku utzi. Guztion ardura da birusaren zabalpena moztea. Pertsonen arteko tartea gorde, erabili maskara eta higienea zaindu. Ez zuregatik, guztiongatik baizik.